kontatu nintzen batez ere ikasteko. Ez na, osea, ez dut gauza hauen inguruan ez dut asko ezagutzen eta beti gustatzen zait ikastea. Orduan, egia esan nik uste nahiko irekita etorri naizela eta ez nuela ezer espero konkretuki, baizik eta ba hori, harremantzea jende desberdinarekin, ikustea nola dihoan prozesu aurrera. Orduan, alde horretatik ez dut sentitu ola frustraziorik, ez da ezer, ez dakit oso gustora sentitu naiz. Nik uste orokorrean deno gaudela oso irekiak parte hartzera, elkarrekin lan egitera, jendea ezagutzera, uste taldea zentzu horretan osongi dagoela, osea, ni behintzat gustora sentitzen naiz.